Gero ze gehiago ikertu dezakegu aztarnategi batean edo beraiek ikusi ziguten aztarna zeintzuk izan daiteke, ba. Adibidez, artea. Artea bakarrik homo sapiens egin zuen eta bi motatako artea daukagu. Kobazuretan aurkitzen ditugu ditugun artea, baretetan eta beste arte mugikorra aurkitzen dituguna aztarnategietan eta ezurtxo txikitan lantzen zutena eta mugitzen zutena eta horregatik aurkitu dezakegu beste kontestuetan. Nola ikertzen dugu hau? Ba, era berdinean, joaten gara aztarnategira, argazkiak ateratzen ditugu, marrazkiak egiten ditugu, ze ezin ditugu paretako zatiak eraman laborategira, orduan kalkoak edo egiten ditugu, horrelako marrazkiak. Eta ja honekin eta argazkiekin ja lasai-lasai laborategian ikertzen ditugu. Neurtzen ditugu, bebai laginak ateratzen ditugu, datatzeko edo ze pigmento mota erabiltzen zuten aztertzeko, eta gero informazio horrekin berriraketa bat egiten dugu eta asmatzen dugu nola pentsatzen zuten, nola egiten zituzten margoiek, adibidez, andamioak kontatzen edo.